Guk ez dugu oso argi zein zen aurreko ordenantza eta zein den ordenantza honen arteko aldea. Guk ez dugu oso argi nork duen hemen erantzunkizuna edo, baina guk argi dugu gu ez garela seguru sentitzen errepidean sartuta. Jende askok ez duela bizikleta hartuko, jakinda errepidean behar duela lekua partekatu kotxe eta bilabesekin, eta kamioiekin, eta autobus handiekin, eta bar, ez? Ez dugu onartuko edo ez dugu onartu nahi errepidea partekatzearen ideia. Eta hori aldarrikatu nahi dugu gehien bat. Gu joaten gara, gu bizi gara bizikletan gainean, ez? Eta gu konturatzen gara nola bidegorria bukatu egiten den, eten egiten den, eta espaloietek behar duzun joan, edo batean ez dakizu orduan orain zein izan beharko lukeen plana, ez? Eta hori oso gaizki antolatuta dago, bidegorriak ez daude ondo adierazita, ez dira ikusten, oinezkoek ez dituzte errespetatzen, falta zaigu kultura nahikoa, honen inguruan orduan. Guk pentsatzen dugu horretan beharko lukela udalak lan egin, eta ez horren beste, gu espaloitik horren bapatean espaloitik errepidera bidaltzea. Behar bada, txirrindulak bere bide propioa behar du, eta gainera horretan egiten duten lan lurralde askotan. Ni egona naiz bizitzen duela 15 urte Holandan pare bat urtez, eta han oso argi dute zein den ideia, han oso argi dute zeinek duen lehentasuna. Behar du hezkuntza bat, edukazio bat, eta behar bada ikasi behar dugu bizikletak ere errealitate bat direla hirietan. Eta behar dutela izan. Guk nahi dugu babestuak sentitu, ez dugu gaizkiletzat geure burua hartu nahi, ez? Gaizkile dirudigu, ez dakit, guretzat behintzat bizikleta oso alternatiba interesgarria da hirien jasangarritasun edo mugikortasun jasangarri horretan, ez? Eta orduan behar dugu bizkar laguntza puntu bat, ez? Eta ez gu errepidera bideali. Ez baldin badira zaintzen bidegorriak, ez baldin badituzte txirrindulariak zaintzen, txirrindulari kopurua areagotu baino murriztu egingo da. Badago jendea ez duena bere burua seguro sentitzen errepidean barna ibiltzeko, eta orduan esaten duena, begira, nik banuen asmoa, baina ez naiz seguro sentitzen eta nire burua arriskuan sentitzen dut eta ez dut hartuko bizikleta. Ni adibidez oso ohituta nago bizikletan ibiltzera, baina ez zait bat ere gustatzen somatzea bilabesa bat dudala atzetik eta beraia dago lan askatuta, ni aldapangoran nabilelako eta 10 kilometro orduko abiaduran nabilelako eta nahi nau pasatu eta nik behar diot leku hautzi. Osea, nik nahi dut lasaitasunean bizikletan eta ez digute ordenantza hauek ez digu ohi guztean, Gure partetik horrela ez dakizu zerbait.